Badut lagun bat sindikatu bateko liberatua dena. Duela gutxi, sindikalismoari buruz ari ginela, komentatu zidan beste sindikatu bateko kideek elari buruz ela baila sola esaten dutela. Gidoi hau ia amaituta nuen, eta hain borobila iruditu zitzaidan gaurko saioaren izenburua horixe dela. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastaren saio berri honetara. Alberto Matxain naiz eta ezkerkeriari buruzko hirugarren saio honetan elari buruz hitz egingo dizut. Honezkero, seriaren lehen bi saioak entzungo zenituen. Lehen saioan, Leninek ezkerkeriari buruz idatzi zuenaren sintesi bat egin nuen, fase historiko honetan posible denari buruz aritu nintzen, eta azken urteotan Euskal Herrian agertu diren zenbait ezkerkeria espresioa aipatu nituen. Bigarren saioan, mugimendu sozialistari buruz aritu nintzen. Labur bilduz, esan daiteke jatorrian, krisiaren eta estrategia aldaketaren seme-alabek osatu zutela. Agian beste hitz batzuekin bada ere, haiek horrela azaldu izan dute, baina haien ezaugarri bereizgarria ez da hori, gazte belaunaldi oso bat krisiaren eta estrategia aldaketaren ondorengo baita. Mugimendu sozialistaren ezaugarri bereizgarria pentsamendu magikoa da. Bere estrategia txostenaren arabera, munduan kontinente mailako masalderdi komunistak antolatu nahi ditu, bakoitza bere esparru geopolitikoan hegemonikoa bilakatuko dena. Alderdi kontinental hauen bidez nazioarteko iraultza sozialista egitea planteatzen du, eta kapitalismoaren errautsen gainean zibilizazio komunista eraikitzea. Estrategia hau ez da errealitatearen analisi serio batean oinarritzen, pentsamendu magikoan baizik. Ez dute nazioarteko iraultza sozialista egingo eta ez dituzte kontinente mailako masalderdi komunista hegemonikoak sortuko. Baina bere estrategia txostenaren arabera, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak EH Bildurekin, sindikatuekin, mugimendu feministarekin eta oro har herri mugimenduarekin konfrontatzea planteatzen du, belaunaldi haustura eragin eta haien ildoa hegemoniko bilakatzeko helburuarekin. Eta konfrontazio horretan Bozento komunikazio taldearen laguntza du. Bozento taldearen jabeak ez dira komunistak, iragan frankista duten oligarka familia batzuk baizik, eta ez dira erotu. Bozentok mugimendu sozialistari doako propaganda egiten dio EH Bilduren, gehiengo sindikalaren eta herri mugimenduaren potentziala mugatu nahi duelako. Beraz, mugimendu sozialistak kontuan hartu beharreko errealitate bat da, bere neurrian, exageratu gabe, baina gutxietsi gabe. Ez da arrisku bat sistema kapitalistarentzat eta ez da izango, baina ezker politiko, sindikal eta sozialarekin konfrontatzen jarraituko du. Maila lokalean tentsioak sortzen jarraituko du eta oztopo bat bilakatu liteke posible diren aldaketak lortzeko bidean. Eta hirugarren saio honetan, aurretik esan bezala, elari buruz hitz egingo dizut. Amaieratik hasiko naiz. Sindikatuak ez du ezkerkeriazko joerarik. Ela ez da mugimendu txiki eta itxia, errealitatetik at dagoena eta iraultzarako teoria konplexu eta perfektu bat marraztuta daukana. Ela sindikatu abertzale bat da, jatorrian EAJarengandik oso hurbila. Kontrabotere sindikatu bat da, lehena Euskal Autonomia Erkidegoan eta bigarrena Nafarroan, 104.000 afiliaturekin. Masa erakunde bat da, eta lab bezala, borroka ildo bat garatzen ari da langileen lan baldintza hobeen alde. Baina herri eta klase ikuspuntu batetik posible denari begira ekarpen positiboa egin beharrean, ela kritika antzuan instalatuta dago. Itxuraz, ezkerreko posizio batetik, eta uste dut bere estrategiak argipen bat behar duela. Goazen elaren azken urteotako jarrera batzuk labur-labur aztertzera. Esperantza kanta, hau guretzat baita, Euskadiko langileak. Esperantza kanta, hau guretzat baita, bildu gaitezen guziak, bildu gaitezen guziak. Duela 5 urte, gehiengo sindikalak eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartak greba orokorra antolatu zuten. Aste gutxitara pandemia iritsi zen eta ela eta laben arteko elkarlana hautsi zen.
Geroztik, bi sindikatuen artean talka ezberdinak eman dira. Prentsan argitaratutako elkarrizketa eta iritzi artikuluetan oinarrituta, bi sindikatuen irakurketak sintetizatzen saiatuko naiz. Elak labi leporatu izan dio EH Bildurekiko subordinazioa, hotzantzea eta desaktibatzea, eta komisiones eta UGT-rekin aliantza berri bat bilatzea. Labek bere aldetik elari zera egotzi dio. Harrokeria eta bere eredu sindikala inposatu nahi izatea, emantzipazio prozesu nazional eta sozial bati begira aportatzeko gaitasun falta, posizio eroso eta antzu batean egotea, gertaeren zain, gero itxurazko erradikaltasun batetik kritikatzeko, eta herri eta langile interesen aurretik sindikatuaren interesak jartzea. Diario Baskori eskainitako elkarrizketa batean, 2023ko apirilan, Labeko Igor Arroyok adierazi zuen, elarekin elkarlana garatzeko ezintasunaren aurrean, Labek azken kongresuan maila sindikal eta politikoan bere bidea egitea erabaki zuela. Ela bere aldetik, 2020ko urtarrileko greba orokorretik eta pandemia garaitik dinamika nahiko autistan murgilduta dago. Lan istripuen eta feminismoaren arloetan beste sindikatu eta eragile batzuekin garatzen ari zen elkarlana utzi zuen. Eta sortu EH Bildu eta Labekin eztabaida eta talka ezberdinak eduki ditu. Adibide adierazgarri batzuk esposatuko ditut. Bi 2020ko maiatzan, pandemia betean, EH Bilduk, PSOEk eta Unidas Podemosek PPren 2012ko lan erreforma indargabetzeko akordioa sinatu zuten, derogazioa alegia. EH Bilduren lorpena izan zen, lan erreforma indargabetzeko akordioa planteatu zuen, alarma egoeraren luzapena ez oztopatzearen truke. EH Bilduk bere partea bete zuen, baina PSOEren konpromiso faltak akordioa baliorik gabe utziko zuen. Derogazioari atea itxita, hurrengo urtean zehar, Espainiar gobernuak, patronalak eta sindikatuek lan erreforma berri bat negoziatu zuten. Testuinguru hartan, Elak EH Bilduri eta EAJari zuzendutako interpelazio kanpaina garatu zuen. Bi alderdiak maila berean jarriz, EH Bilduk lan erreformaren indargabetzearekin konpromisoa erakutsi izan ez balu bezala, eta non nos vendais en Madrid lelo itxusiarekin. Eta hau gutxi balitz, Elak ez zuen sindikatu nagusi bezala zegokion papera bete. 2021ko abenduan, Labek publiko egin zuen Euskal Herrian lan erreformaren kontrako greba orokorrik ez zela izango, horretarako baldintzak egonda ere. Labek negoziazioetan eragiteko helburuarekin greba lehenbailen egin nahi zuen, baina Elak detonante bat itxarotea planteatu zuen, greba beti ere 2021 amaitu baino lehen egiteko. Asteak adostasunik gabe pasa ziren eta azkenean, urtea amaitzear zela, Labek bidea itxita ikusi zuen eta hala adierazi zuen. Elak ez zuen grebaren aukera baztertu eta Labi erantzun zion, sindikatuen arteko polemikak elikatu beharrean, presionatzeko eta mobilizaziorako garaia zela negoziazioak baldintzatzeko helburuarekin. Labur bilduz, EH Bilduk 2012ko lan erreforma indargabetzeko akordio bat lortu zuen, baina PSOEk bidea itxi zion. Jarraian, lan erreforma berri baten aukeraren aurrean, Elak EH Bildu eta EAJ interpelatu zituen, baina etzen grebarik egon, ezta sindikatuen arteko batera jotzerik, ezta PPren lan erreformaren derogaziorik ere. Eta 2022ko otsailean lan erreformaren legea onartu zen EH Bilduren kontrako bozkekin. 2021ko abendu hartan, EAJak eta PSEek Euskal Autonomia Erkidegoko 2022ko aurrekontuak adostu zituzten. Gehiengo absolutua zuten eta ez zuten beste inoren beharrik. Jaurlaritzak alderdiekin erronda bat egin zuen, EH Bildurekin ohikoa ezen negoziazio prozesua garatu zuen eta aldeak adostasun batera iritsi ziren. EH Bildu aurrekontuen bozketetan abstenituko zen, politika sozialak garatzeko 253 milioi euroko aurrekontu partiden truke. Lehen aldia zen, Urkulluren gobernu batek eta EH Bilduk tamaina hortako akordio bat erdiesten zutena. Aurrekontuak antisozialak eta neoliberalak zirelakoan, Elak EH Bilduren erabakia gogor kritikatu zuen eta gizakate bat antolatu zuen aurrekontu hauek salatzeko. Protesta hark ez zituen EAJaren eta PSEren egoitzak lotu, alderdi jeltzalearenak eta EH Bildurenak baizik.
Elak salatu zuenez, Lakoak eta EH Bilduk itxitako akordioak etzekarren edukietan inolako egiturazko aldaketarik, eta zioenez, hitzarmenaren sinadurarekin, koalizio abertzaleak uko egiten zion, hurrengo urtean aurrekontu handitzea ekarriko luketen aldaketak proposatzeari. Arnaldo Otegik, Radio Euskadik egin zion elkarrizketa batean, EH Bilduren erabakia horrela babestu zuen. Estamos satisfechos porque al final hemos conectado con necesidades de la gente, hemos introducido en la agenda política temas que si no, no estarían y, bueno, hemos dado una señal al país de que las cosas, cuando se hacen medianamente bien, se pueden mejorar. No son nuestros presupuestos, no haríamos estos presupuestos, evidentemente no hemos cambiado las líneas estructurales del presupuesto, pero tenemos un mejor presupuesto y esta es la posición que hemos adoptado, ¿no? Hay quien no lo ha visto bien o lo ha criticado, entre ellos los sindicatos ELA y LAB. ELA tacha el acuerdo de propaganda, de algo superficial, les acusan de apoyar los recortes a la RGI, el dinero destinado a sectores como educación, hablan de incrementos ridículos en políticas sociales. ¿Qué diría a quienes como ELA y LAB no lo ven? Yo creo que hay que diferenciar la intensidad de uno y otro sindicato, ¿no? Pero en cualquier caso, ha sido primero, más crítico ELA. Lo que diría, pero ELA es siempre más crítico en todo. Forma parte de su estrategia comunicativa. Pero yo lo que le diría, en primer lugar, absoluto respeto a la opinión de lo que dice el movimiento sindical, faltaría más. Pero cuando se dice, primero, no hay un acuerdo presupuestario, ahí va a haber presupuesto sí o sí. Es que parece que como nosotros nos abstenemos hay recortes, no sabemos que no, si los recortes ya estaban. Nosotros lo que hemos hecho es ponerle freno a determinadas líneas de ese presupuesto en favor de la gente. Oiga, que haya 30 millones más para Osakidetza es bueno o es malo. Que haya el doble de inversión y más de más es bueno o es malo. Que haya decenas de millones para la transición energética es bueno o es malo. Bueno, este es el debate. Sobre unas cuentas en las que nosotros podíamos hacer el pino en la tribuna, no teníamos absolutamente ninguna posibilidad de variar porque tienen mayoría absoluta. Yo no sé qué parte no se entiende. Bueno, en Madrid ha habido un fondo de 25 millones para las víctimas del amianto. Hemos hecho estable el escudo social. A nadie se le puede cortar la energía en invierno. Bueno, esto será positivo. Langile baten semea naiz ni aita bezala langile. Eguneroko aleginetan soldata baten egile. Denboran hurbilagoa den beste adibide bat, 2023ko hauteskunde sindikalen epealdi trinkoarena da. Michel Akuntzak zenbait komunikabidetan LAB eta EH Bildu gogor kritikatu zituen, LABeko ordezkarien erantzuna eragin zuena. Eta azken adibide gisa, aurtengo maiatzaren leheneko mobilizazioa aipatu nahi dut. Elak Iruñan egin zuen manifestazioan esplikatzen zaila den nahasketa egin zuen. Lanbide arteko gutxieneko soldataren alde egin zuen eta aldi berean erorien monumentuaren eraizpena aldarrikatu zuen. Bigarren aldarrikapenak ez du zerikustekorik lehenengoarekin eta Elaren ibilbidea ezagututa gehiago ematen du beste posizio hartze bat, kasu honetan EH Bilduk gobernatzen duen instituzio batekin konfrontatzeko. Nire ustez, era partikularki oportunistan. Azken finean, udalean indar harremana dena da eta bi aukera daude. Udalean gehiengo batek adostu duena, monumentuari esanahi antifasista bat ematea edo dagoen bezala uztea. Eta Elak badaki, egiten duena egiten duela, hau horrela dela, baina posible denari babes kritikoa adirazi beharrean, aprobetxatuz esparru memorialistan urak nahasiak daudela, EH Bildurekin konfrontatzeko baliatu du. Horretan badet bizigera den herriaren antza, ezintasuna gailen du eta bakarda delatza. Ez urrera ino sartua, galtzailearen arantza, eromen kolpez bertiztu nairi gure esperantza. Ez urrera Hildo honen azalpena 2021ko kongresuan aurkitu dezakegu. Kongresu hartan, Elak Euskal Estatu baten alde egingo zuela adierazi zuen, errepublika burujabe eta independiente bat, nazio eta klase emantzipaziorako horizonte gisa. Elaren analisiaren aspektu batzuk nahiko errealistak ziren eta konpartitu ditzaket, baina beste batzuk ez zuten bat egiten Euskal Herriaren eta independentismoaren errealitatearekin eta planteamendu nahiko voluntarista bat egitera eraman zituen. 2021ko kongresuan, Kataluniar prozesuak estatuarekin talka egin eta 4 urtetara,
eta aitortuta etzela izango estaturik ezer negoziatzeko prest egongo zenik, ezta aldeko gehiengo instituzionalik ere, elak alde bakarreko prozesu soberanista sozialaren alde egin zuen, gehiengo nahikoak lortzeko planteamendu zehatzik gabe, eta alderdi politikoengandik independientea litzateken artikulazio sindikal eta sozialaren alde egin zuen, kontrabotere soziosindikal zabal bat alegia. Neri berdin zaizuek ementa ni horregotia. ELaren 2021ko kongresuko ponentziak LAB kritikatzen zuen ELaren gandik urruntzeagatik eta EH Bilduren jokabide instituzionala salatzen zuen. Sindikatuak honako hauek kritikatzen zituen. Nafarroan, Uxue Barkosen gobernua osatzeko legegintzaldi akordioa eta Txibiteren gobernuari egonkortasuna emateko akordioa. EAen, Eusko Jaurlaritzari urtero aurrekontuak adosteko egindako proposamenak eta Madrilen Pedro Sánchezen aurrekontuei eta Europako funtsen errege dekretuari emandako babesa, besteak beste. Hau horrela, ELak hitzez hitz zera zioen. Ezkerra modu egokian interpelatzeko gauza izango den gehiengo sindikal bat behar dugu, gure aldarriek eremu instituzionaletan oihartzuna izan dezaten. Hau da, ponentzia hartan, ELaren zuzendaritzak ez zuen planteatzen bloke historiko anitz baten parte izatea, Nafarroan eta Espainiar estatuan eskuina oposizioan mantentzeko, instituzioetatik ezkerreko politikak egin ahal izateko, beti indar harremanaren araberakoak, eta EAen EAJari hegemonia eta botere politikoa lehiatzeko. Planteatzen zuena zen, ezkerra interpelatuko zuen kontrabotere sindikal eta soziala artikulatzea. Kongresu hartatik 4 urte pasa dira, eta ELak ez du saiakerarik egin ponentzian aipatzen zuen alde bakarreko prozesu soberanista soziala artikulatzeko, ezta alderdi politikoengandik independientea den artikulazio sindikal eta soziala martxan jartzeko ere. ELak ez du aleginik egin gehiengo sindikala berrosatzeko. 2021ko amaieran, lan erreforma onartu aurreko azken txanpan, greba orokorraren aukera mahai gainean egon zen. Baina urtebetez EH Bildu eta EAJari begira interpelazio kanpaina garatu ostean, ELa etzen gai izan labekin lan erreformaren kontrako greba orokor bat adosteko. Eta hau horrela izan da ere, ELa gai izan zen adegirekin akordio batera iristeko, eta akordio horren ondorioz, Gipuzkoan langile mobilizazioak desaktibatzeko. Beraz, ELak gaitasuna du patronalarekin akordioak lortzeko. Zergatik ez da gai minimoen inguruko adostasunak lortzeko bere helburu estrategikoa konpartitzen dituzten hoiekin? Ematen du, sinpleki, ELak ez duela nahi. Eta zergatik ez du nahi? Lima distirantura eraiki zuten langileak zetxetan biziotez. Erreparatu diezaiegun azken urteotako hauteskundeetako emaitzei. Maila elektoralean, LAB azken urteotan gehien hasi den sindikatua da, eta inoizko ordezkaritza eta afiliazio maila altuenetan dago. Duela 20 urte, LABek 31.000 afiliatu zituen. Gaur, 50.000 ditu. Eta EH Bilduk bere aldetik, EAE, Nafarroa zein estatu mailako hauteskundeetan emaitza historikoak lortu ditu. ELak ordea, ordezkaritza mailan gutxienez 20 urte estankatuta daramatza, eta afiliazio mailari dagokionean, azken urteotan gorako joera berreskuratu badu ere, esan daiteke, azken 2 hamarkadetan 100.000 afiliaturen bueltan mantendu dela. Bestalde, 2021ko kongresuan onartutakoa gogoratuta, ELak azken urteotan LAB eta EH Bildu interpelatzeko eta konfrontatzeko garatu duen ildoak ez du emaitzik eman. LABek eta EH Bilduk bide propioak garatu dituzte. Ez diote ELari utzi euren ildoak baldintzatzen, gauza zehatzak lortu dituzte eta hauteslegoak saritu ditu. Bestalde, kontuan hartuta ELak 100.000 afiliatutik gora dituela, eta azken hauteskundeetan EAJtik EH Bildura boto trasbase nabarmena egon zela, pentsatzekoa da, ELako afiliatu kopuru esanguratsu batek, ziurrenik afiliazioaren gehiengoak EH Bilduri botoa eman diola. Era berean, Nafarroan, inkesta ezberdinek gero abairi boto galera handia ematen diote. Besteak beste, EH Bilduren mesedetan.
Eta pentsatzekoa da, elaren afiliatu gehiagok EH Bilduri bozka emango diotela. Labur bilduz, elaren hegemonia sindikala oraingoz ez dago arriskuan, baina joera ez da pozteko modukoa sindikatuarentzat. Afiliazio kopuruan igo da, hori egia da, baina bere interpelazio ildoak ez du fruiturik eman, ez ditu EH Bildu eta LAB baldintzatu, nahiko bakarrik dago, eta hauteskundeetan sarituak besteak izan dira. Izan ere, ezkerreko hauteslegoak, elaren afiliazioaren parte esanguratsu bat barne, EH Bilduren hildo pragmatikoa ongi ikusten du. Laguntza esker, oi ukari zitzaizkien esklaboi. Laguntza esker, Urte hontako ekainan, saio hau argitaratu eta bizpahiru astetara, elak bere 16. kongresua egingo du. Ponentzian, sindikatuak garrantzi handiko aitortza bat egiten du. Zera dio, hitzez hitz. Ezinbestekoa da mugimendu sindikalarentzat ezkerreko alderdiek instituzioetan langile klasearen aurkako politikei aurre egitea, agenda atzerakoia konfrontatzea eta programa alternatibo bat defendatzea. Hori gabe, sindikatu eta mugimendu sozialek bakarrik nekez alda dezakete egoera. Elaren errealismo ariketa hau aipagarria da. Sindikalgintzak eta herri mugimenduak ezkerreko alderdien beharra dute, langile eta herri interesak instituzioetan babestu ditzaten. Ados nago elaren baieztapen honekin eta logika horri jarraituta zera gehitu nahi dut. Ezkerreko politikak soilik boteretik egin ahal dira, eta horregatik, ezkerreko edozein kontrabotereren helburu nagusiak izan beharko luke ezkerraren espresio instituzionalak boterea eskuratzea. Baina elaren aurtengo kongresuko ponentziak berriro ere EH Bilduk eta sortuk hartutako bidea salatzen du, eta dioenez, bide honek laben ekimenean eragina dauka. Bide hau akordio zabalen edo herri akordioen bidea da, eta ela bide honen kontra agertzen da. Oro har, 4 urteren ostean, ela posizio berean mantentzen da. 4 urtetan artikulazio sindikal eta sozial bat gauzatzeko ezer gutxi egin ostean, berriro ere bere beharra azpimarratzen du. Eta ezkerreko alderdien ezinbestekotasuna aitortu ostean, EH Bildu eta labekiko jarrera maximalista mantentzen jarraitzen du. Minimoen inguruko adostasunei ateak itxiz. Irabazi Garaitza bat horri alde bakoitzean nortzuk atondu zituzten garaitza. Elaren azken urteotako ibilbideari errepaso bat eman ostean, ondorio hauetara iritsi naiz. Elaren egungo hildo politikoa kontrakotasunean oinarritzen da. Koiuntura eta gertakizun zehatzen aurrean posizioa finkatzen du, normalean EH Bildu eta LAB kritikatuz eta presionatuz, eta langileriarentzat eta bere afiliazioarentzat onuragarriak liratekeen akordio posiblei bizkarra emanez. Historia garaikidean lehen aldiz, EAen ezker subiranista eskuinari hegemonia eta boterea lehiatzeko posizioan dago. Eta horri begira, aliantza politiko, sindikal eta sozial ezkertiar eta subiranista bat osatzeko aukera egon beharko luke. Zentzu horretan, Euskal Herriarentzat eta Euskal Langileriarentzat onuragarriagoa litzateke, elak jarrera maximalista eta autista baztertu eta EH Bildu eta labekin minimoen inguruko adostasunetara iristea. Arrazoi oso simple batengatik, ezkerra hegemoniaren inguruko leian hobe posizionatuko litzatekelako. Ezkerretik eta independentismotik inpugnatu behar dena EAJaren hegemonia da, jada 45 urtez luzatzen ari dena. Boterea eskuratuta, ezkerrak ezkerreko politikak garatu eta burujabetzaren inguruko eztabaida beste maila batean kokatu ahal izango duelako, beti ere uneko indar harremanaren arabera. Eta Euskal Herrian badago inpugnazio prozesu bat, baina ez elaren eskutik, EH Bilduren eskutik baizik. Bere hildo oso inteligenteari esker, EH Bildu da Euskal Herriko kontraboterea. Hortzimuga independentista batekin, PP, Vox eta UPN oposizioan mantendu, eta EAJari boterea eta hegemonia lehiatzen ari zaiona.
baina elak inpugnatzen duena EH Bildu eta Laben ildoak dira, eta bere zuzendaritzak berdin jarraitzea planteatzen duenez, aurre ikusi daiteke kongresuaren ostean berdin jarraituko duela. Azken 4 urteetako interpelazioak fruiturik emanez arren. Elak uko egiten dio adostasun batera iritsi eta lidergoak konpartitzeari, eta nahiago du bera bakarrik kontrakotasun espazio batean kokatu. Labur bilduz, ela baila sola. Zergatik, bere lehentasuna ez delako ezkerrak boterea eta hegemonia eskuratzea, eta boterea eskuratuta langileen bizitzak hobetuko dituzten politikak egitea. Bere lehentasuna ez delako ere, gehiengo sindikalaren batasuna berreskuratzea. Eta orduan, zein da elaren lehentasuna? Lehen esan bezala, EAen azken 45 urteotan lehen aldiz EAJaren hegemonia ezbaian dago, eta Nafarroan eskuin unionistak 10 urte daramatza oposizioan. Bestalde, lupa hobe enfokatuta, ikus daiteke nola EH Bildu, EAJ eta Geroa Bairen kontura hazten ari den, eta ondorioztatu daiteke Euskal Herrian ematen ari den aldaketa soziopolitikoa elarengan ere inpaktoa edukitzen ari dela. Batetik, lab hazkunde jarraia bizitzen ari delako, elak gutxienez 20 urte estankatuta daramatzan bitartean, eta bestalde, elako afiliatuetako askok EH Bilduren ildo pragmatikoa begi honez ikusten dutelako, eta botoa eman diotelako. Azken finean, afiliatuetako askok, ziurrenik gehienek, elarengan erresistentzia kutxa eta markak ematen dien konfiantza bilatzen dute, baina ez EH Bilduri oposizioa egiten dion sindikatu bat. Horregatik, ikuspegi korporatibo batetik elak ez du pozik egoteko arrazoirik, eta EH Bildu eta Labekiko konfrontazioak fruiturik emanez badu ere, elaren zuzendaritzak ildo bera mantentzea planteatzen du. Honek pentsatzera eramaten hau, elaren zuzendaritzaren lehentasuna ez dela ez Euskal Herriaren askatasuna, ez da langileriaren bizi eta lan baldintzen hobekuntza ere. Elaren zuzendaritzaren lehentasuna hegemonia sindikalari eta eragiteko gaitasunari eustea da. Hau da, elaren zuzendaritzaren lehentasuna ela da. Ondorioz, elaren posizio politikoak ez die mesederik egiten Euskal Herriari eta Euskal Herriko langile klaseari. Baina ez errealitatearen analisi delirante bat egin, teoria perfektu bat diseinatu eta ameskeri iraultzaileak sinisten dituelako. Elaren zuzendaritzaren lehentasuna hegemonia sindikala mantentzea da, Euskal Herriaren eta Euskal Langileriaren gainetik bada ere. Eta hori ez da ezkerkeria, baina kaltegarriagoa da. Ela Euskal Herriko lehen sindikatua delako, eta ondorioz ardura handia duelako Euskal Herriarekiko eta Euskal Langileriarekiko. Gaur forjariak lanak utzirik gatoz guztio kalera, labeak oso itzaldu eta protesta bat egitera. Mailu burdinak bota ditugu, hantxe bertan bazterera. Bueno, entzule, gaurkoz hemen utziko dut. Oskorrik abestutako temazo honekin uzten zaitut. Eibarren 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako greba giroa sortutakoa. Espero dut ezkerkeriari buruzko serie hau interesgarria iruditu izana. Gogoratu podcast hau Mastodondik eta podcastak entzuteko erabiltzen duzun aplikaziotik jarraitu dezakezula. Baita ahotsaren webgunetik ere. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Gora bai gora beti gora forjaria, langile trebezintzo da mailukaria. Lurpera bai lurpera beti nagusia, ez digute egingo nahi duten guztia. Ez badigu ematen arrazoia guri, ez badigu ematen behar lekezongi. Su emango diogu geure fabrikari, eta nagusiaren etxe guztiari. Hiru babarrun jateagatik horren beste nekepena, erdi ustelik aurkitzen dute forjariaren barrena. Gure kontura egiten dute, nagusiek nahi dutena. Gure lepotik izentzen dute, gere faltrikara dena.
Oso goizetik lanian hasi suetak eien artian, inbilidan bagelditu gabe guztizilundu artian, arroka denak buskatzen eta osasunaren kaltian. Ez badigute guri jornalik handitzen, berriro gu ezkara lanera bihurtzen, arraziz gehiago badugu eskatzen, ez gaituzte inola hoiek ikaratzen, ez badigu ematen arrazoia guri, ez badigu ematen behar legez ongi, zu emango diogu geure fabrikari, eta nagusiaren etxe guztiari, ez badigu ematen arrazoia guri, ez badigu ematen behar legez ongi, zu emango diogu geure fabrikari, eta nagusiaren etxe guztiari. Radio Venceremos, rompiendo cercos.